bueno, nola esan, existenzialista hau ziren. Eta hau da adibide bat, bai? Aizea dator. Aizea dator, iparraldetik, ego berotik, ekaitzana. Ez da nabari, lambro artean, zuaitz hautsien emaitza. Eguneroko laguna ditu, beldurra eta zalantza. Ado txarrone eragiten di, nora ezeko balantza. Itzal gaiztoak isurtzen dira, mendiegan letan bera. Adia pala, bandoaz laster, letan bera itzaltzera. Zen gane eta galtzera prestatzen gera etxe ustuan arrotz guztiei saltzera etxe haustu badoa ere noiz bait bazuen biztuni ez dut onatzen ordez datorren maizter alproja iztuni. Inork ez baitu hausartatu nahi dagokion zamastuni. Urri okerra zuzen lezaken doktrinariken ez dumi. Agur oiana, agur itxaso dariko nizardia. Imaginetan izbutatzen zai inguruko izardia. Gure peletan isu biztoa odolezko izardia. Ebitzi gorriz jauzika dator irabazten zaldia, irabazten zaldia, irabazten zaldia, irabazten zaldia.